Bueno, euskara eta feminismoaren arteko lotura geruza edo leku askotatik ikusi liteke. Hizkuntza bada esango dugu gizartea eta gizarte horren egiturak, balioak, funtzioak, lekuak eraikitzeko tresna bat, hori gizarte guztietan, eta horren bestez generoa ere hizkuntzaren bitartez eraikitzen da. Orduan, hizkuntza, edozein hizkuntza munduko hizkuntza edo hizkuntza horren erabilera aztertzera zoazenean, berehala topatuko zara generoarekin. Euskal Herrira bagatoz, hori ere gertatzen da. Gertatzen da euskararekin, gertatzen da espainolarekin, gertatzera frantsesarekin, ez? Guk galdera egiten dugu hori horrela izan da, gure kasuan, edo beste hainbat kasu munduan, bi hizkuntza dauden herrialdetan edo lekuetan, eta bien arteko harremana diglosikoa denean, hau da bat minorizatua eta bestea nagusi denean, zer gertatzen da hor, eta generoa nola agertzen da horretan, ezta? Euskararen irakaskuntza, ikaskuntza, transmisioa oro har emakumeen esku dago, eta euskararekiko engaiamendu edo konpromisoa ere, momentu honetan, euskararen konpromiso hori ehuneko handi batean, 10-tik 7 esaten da, emakumeen esku dago. Bai? Horregatik euskararen feminizazioa, ez da nolabait euskararen gaia, euskararen berreskurapena nagusiki emakumeen kontua dela, ez? Euskaraldian uste dut 120.000 lagun edo izena eman zuten, horietatik 70% emakumeak izan ziren. Adibidez datu hori, ez? Beste datu bat, Eustatek egindako euskararekiko atxikimendu datuetan, atxikimendu fuertena emakumeek izaten dute. Euskarari, edo hizkuntzari oro har, baina euskarari fidelen dien gazteen fideltasuna aztertu denean, neskek askoz fideltasun gehiago adierazten dute. Euskaltegietan ikasle kopurua erabat feminizatua da, irakasle kopurua ere bai. Hori zergatik? Alde batetik, gizartean dagoen genero arteko segregazioak ere esplikatzen du, ez da? Adibidez, lanaren eremuan, ez da? Askoz emakume gehiago dau zerbitzuen eremuan, edo irakaskuntzan, edo medikuntzan, edo erizaintzan, alegia jendearekin harremanetan dagoen lekuetan, eta leku horietan normalean hizkuntzaren garrantzia bat edo beste edo, baina hizkuntzaren bitartezko zera horretan badago hizkuntzaren exigentzia bat. Eremu hori euskaldunagoa da, esan dezagun, zer esango izuti, industria astuna baino, ez da, non? Hizkuntza eskakizunik ez dagoen, eta ez dagoen jendearekiko edo zerbitzu edo publikoarekiko harremanetan, ez? Bueno, abide, euskalgintzak feminismoari eman diezaioke, euskalgintzatuk uste dut euskalgintza modernoa esan dezagun, ez? Azken 60-70 urtean egindan euskalgintza horrek, nik uste dute ematen diola feminismoari eta edozein mugimendu soziali, izan liteke ekologismoa, edo izan liteke langile mugimendua, edo izan liteke beste edozein aldarridun mugimendu bati, nik uste ematen diola kolektibo bat, ematen diola lur bat, ematen diola hamarkadetan egindako praktika bat, ez? Eta hau, feminismoarekin bereziki ondo lotzen da, ez? Feminismoak beti esaten du, feminismoan badaude pentsamendu unibertsal bada, ez? Esango dugu, baina beti lekuan leku aplikatu beharrekoa. Eta lekuan leku aplikatzen denean, segun eta nun, aldatu egiten da behar bada feminismo horren jitea edo egiteko modua, ez? Nolabait, dagoen lur horretara egokitu behar da, edo hor gertatzen horretara, ez? Egokitu behar da, eta hori ikusi dugu feminismo beltzarekin, edo feminismo indigenarekin, edo feminismo afrikarrekin, edo ikusi dugu hori askotan aldarrikatu dutela, ez? Eta hori feminismoak bere egin du, nolabait, aplikazioa
lurrean izan behar da, ez? Orduan, Euskal Herrian feminismoaren aplikazio bat ezinbestean pasa behar da, beste borroka batzuetatik, ez? Beste bizi berritze prozesu batzuetatik edo beste berdintasun prozesu batzuetatik, eta guretzako Euskal Herriko berdintasunaren aldeko borroka nagusienetako hizkuntzarena da. Orduan, hor ezinbestean nik uste dut euskalgintzak edo Euskal Herria feminismoari ematen diola lur bat, egiteko modu bat, kolektibo bat eta zentzu bat, nolabait aterrizatzeko leku bat. Euskararekiko atxikimendua, gogoa, erabilera, kezka indartzeko importantea dela bat, arazoa esplizitatzea, esplikatzea zergatik berreskuratu nahi den euskara eta nola egin behar den hori, nola hizkuntzen artean ere botere harremana dauden, nola hizkuntza nagusi bat egiten dezun aldiro beste hizkuntza bat nolabait eta gure kasuan euskara baztertzen ari zaren, praktika berak funtzioak eta eremuak inditzazkela edo mugatu, edo zabaldu, alde batetik hori uste dute pedagogia egin behar dugula horretan, ez dela berdin, espainolez hitz egin edo euskeraz, eta bigarren esango nuke aldala egin beharko genukela euskararen bizi berritzea, ez dadila izan euskara normalizatzeagatik, baizik eta bizitza hobeago bat emango digun tresna bat izan dadila. Hau da, bizitzari lotutako praktikak izan daitezela. Euskarak eman diezagula ez hizkuntza bakarrik, baizik, beste mundu bat, beste mundu justuago bat, berdinzalegoa, baina beste mila esparrutan. Alaiago bat, kontzientzia dunago bat, ez dakit, nolabait zoriontsu ingo gaitun mundu bat, ez?